Kaixo, ni Xabi naiz, erraniarra, eskuaxean aitzen den mutila. Eta bueno, esan nahi dut, ba, eskuaxean jokatzeko gazteen bila gabiltzala, ze, bueno, azkenean ez da oso kirole ezaguna, eta ba, benetan divertigarria da, eta nik uste behin probatu ezkeo, ba, gustatuko zaizuela eta oso ondo pasako ezuela, hasi animatu eta ikusiko gara Hernani edo inguruko pistetatik.